Ongi etorri herri kiroletako bigarren saioa. Ni Iker naiz, eta nirekin Marcos eta Lucas daude. Eta gaur herri kiroletako zenbait kirol ezberdin ikusiko ditugu. Hau da, gaurko saioan erabiliko dugun material guztia, baina lasai egon ez baduzue hau zuen eskuetan. Bideoan zehar azalduko dizkizuegu erabili ahal dituzuen beste zenbait material. Az gaitezen. Saio honetako lehenengo herri kirola harri zulatzaileak izango da. Badakizue zein den kirol honen jatorria? Kirol hau antzinetik dator. Eta meategietan langileak 2 metroko makilak erabiliz zuloak egiten zituzten lurzoruan. Bertan lehergaiak sartzeko eta geroago hauek apurtuz bertan zegoen burdina lortzeko. Lehenengo ariketa honetan, bi kideak batera harri zulatzailearen teknika egingo dute. Horretarako, makila goitik hartuko dute, esku bat goian jarrita eta bestea honen azpian, eta buruaren altuerara igoz, gero lurraren kontra joko dute. Ariketa honetan biak batera egin beharko dute teknika, haien koordinazioa landuz. Baina kontuz ibili, zarata gehiegi ez egiteko eta lurra ez mintzeko, zuen lurrean jarrezazue edo alfombra bat edo buruko bat. Eta makila ez baduzue, erabili dezakezue erratz bat. Adi egon behar zarete eta kolpe guztiak leku berdinean egin beharko dituzue. Horrela, meategian egongo bazinate, zuloa oso sakona izateko. Orain, bigarren ariketa bat egingo dugu. Honetan, lehiaketa moduko bat izango da. Eta 10 segundutan zehar, kolpe gehiago egiten duenak irabaziko du. Bale? Marcos, nekatuta? Lukasen txanda da. Herri kirol hau beste modu batean egiteko aukera ere badago. Honetan, erreleboak egiten. Beraz, bat nekatuta dagoenean, bestearen txanda izango da. Bigarren herri kirola giza proba izango da. Badakizuenez, antzinean karga handiak eraman behar zituzten leku batetik bestera, eta kotxeak, kamioiek eta horrelakoak ez zeudenez, lan hau pertsonak eta animaliak egin behar zuten. Beraz, orain azalduko dugu nolakoa den teknika eta jolasten hasiko gara. Az gaitezen. Kirol honetan 3 kideok parte hartuko dugu. Bat, esterila gainean eserita joango da, eta beste biok tira egingo dugu. Etxean esterila bat ez badaukazue, manta edo alfombra bat erabili ahalko duzue. Eta honen helburua izango da, tiratzen dugun biok joan etorri bat egitea distantzia jakin batean. Hau egitean rol aldaketa egingo dugu eta horrela 3 rol guztietan arituko gara.
Herri kirol honekin bukatzeko jakin behar duzue kide asko bazaudete lehiaketa moduko bat egin ahal duzuela. Honetan, talde ezberdinetan banatzen zarete eta rol aldaketa guztiak lehenengo egiten duen taldeak izango da irabazlea. Hurrengo herri kirola sokatira izango da. Honen jatorria portuetan dago. Hauetan, itsasontziak mugimendu zailak egin behar zituztenean, lurretik zeuden pertsonak tira egiten zuten itsasontziaren mugimenduak laguntzeko. Hau, zenbait pertsone laguntzaz egiten zen. Herri kirol hau taldeka edo modu indibidualean burutu daiteke. Honetan, talde edo pertsona bakoitzak albo ezberdinetan jarriko dira eta sokaren erdian erreferentzia puntu bat erabiliko dugu. Kasu honetan, korapilo bat izango da, baina zapi bat edo ikusten den edozein gauza erabili ahal duzue. Jokoaren helburua aurkaria erreferentzia puntutik hara mugitzea izango da. Beraz, tiratzen hasi. 1, 2 eta 3. Hurrengo herri kirola sega izango da. Duela zenbait urte, makinak ez zeudenez lurra lantzen zutenak pertsonak ziren. Eta bideo honetan zehar, hau nola egiten zen azalduko dugu. Eta erabili beharko dugun teknika ere azalduko dugu jolas batzuk eginez. Erabiliko dugun materiala hokeiko stick bat izango da. Baina, zuen etxeetan hau ez izanez gero, euritakoak edo erratsak erabili ahalko duzue. Herri kirol honetan erabili beharko dugun teknika hurrengoa izango da. Konoaren aurrean kokatuko gara eta besoak luzatuz konoaren goiko aldera kolpatuko dugu. Horrela hau botatzeko. Azaldutako teknika lantzeko zirkuito bat prestatu dugu. Honetan, denbora gutxien kono guztiak botatzen dituen pertsonak izango da irabazlea. Herri kiroletako bideo honekin amaitzeko azken herri kirola ikusiko dugu. Hau, harri jasotzea izango da. Herri kirol hau, herri kirolen artean ezagunena da eta historia gehien duena ere. Honetan, baloi batez baliatuko gara herri kirol hau aurrera eramateko. Eta horrengo bideoan azalduko dizuegu nolakoa den teknika. Harri jasotzearen teknika hurrengo moduan egiten da. Hasteko, kasu honetan, baloiaren alboetatik sartu behar ditugu eskuak. Baloia altxatzeko eta gerriaren altuerara eramateko. Bigarren pausuan, gerritik sorbaldera eramango dugu baloia. Hau, gorputzetik pasatuz. Eta hau izango zen herri altxatze bat. Behin teknika menperatzen dugun, lehiaketa bat egingo dugu. Honetan, 10 errepikapen egiten duenak izango da irabazlea. Beraz,
3 segundutan hasiko zarete. 3, 2, 1, ja! Espero dugu bideoa zuen gustokoa izana. Hurrengora arte!